bere eskuak oso garrantzitsuak izan dira orain arte, eta izango dira hemendik aurrera ere, baina tartean eskuekin segitzen du lanean. Orain talogile bihurtuta, Sebastián González pilotaria. Arratsaldeon. Eta mila esker, gure honetara etortzagatik. Bai, zori, gomendatugatik. Sekula nuen pentsatuko, pelotari batek taloak eginez bukatuko zuenik, baina badu bere zentzua, ez? Eskua berritu zu taloak egiteko. Ba, hori da ez, lehen takoekin eta orain taloekin, ez? Eta orain taloekin. Zuk egiten dituzu taloak? Bai, hori zen, nik egiten ditut, bai, hasieratik. Eta nondi nora bururatu zaizu hori? Ba, begira, bakizu, pelotari baten karrera ez da betiko, ez? Daukazu karrera bat, eta hori bukatzean zerbait egin barra da, ez? Eta hasi nintzen, ba, pixka bat pentsatzen, gauz bat eta beste bat, eta asuntoa joan da egun batean, ari nintzen bazkaltzen hemen hegoaldeko restaurante batean. Bai. Eta esan josuz, hemengo egia ona da, baina iparraldeko asko zobeaga. Eta ari nintzen nola pixka pentsatzen zertan nolako gauzak egin, eta egia esateko hitz egin nun lagun batekin, egin behar ginula negozio bat o zerbait. Eta pasatzen dena ogia egiteko gauaz egin berrezu. Eta nire lana zen egunez ez, entrenatu eta gauza guztiek. Eta gauzeek egiteko ogiaren lana eta pelotaina ez zuten konpatitzen, ezin zen bi gauzak egin. Eta azkenean hortan sortu zen ideia hori hitz egin gauza beste bat eta taloen asuntoa sortu zen. Ja, horrela sortu zen. Zergatik da hobea iparraldeko ogia? Ze hori egia da, baina zergatik da hobea? Ba ez, akit nik jartzen diozu edo? Beste gostu bat o nik komenizat gehiago. Ez akit hemengoa da gogorragoa kraska gehiago egiten du eta nik komenizat ogi bat gozoagoa pixkat gutxiago egina eta gutxatzen gehiago. Ja, esan zu, pelotak bukaera izaten duela, zu pelotak utzi egin zaitu edo zu gutzi zenuen pelota, ze horra fera gogorra izan zenuen zu? Bai, nik uste dut nire asuntoa, pelotan asuntoa bukatu zen, geratu ginen inpresatan ni alde batetik eta ni bestetik, hor zen akordo bat eta nik uste dut guri atzean dagoela eta guain nago beste bizi batekin, kasunetan taloekin. Akordo batekin bukatu zenuten, ez zenuten aserre bukatu? Bueno, aserre ez akordo bat dengen akordo bat. Ja. Ez duzu horretaz hitz egin. Ez du hitz egin hori bukatu bada. Eta nola gogoratzen duzu 2009ko txapela? Oso zuri zen nire profesional mailako asuntu bat, nik uste dut izan dela gauza ikusgarria, iritsi nintzen txapeldun, nik uste dut denon nahi dugula txapeldun iritsi, nik hori lortu nuen eta hori ezin da oztu. Taloak zuk egiten dituzu? Bai, nik egiten ditut, bai. Ezin du sinetxi hori? Ez, Ez zaitut imaginatzen zu taloak egiten? Bai. Bai, hau zuk egina da? Bai, nik egina da, bai. Baina, non egiten dituzu etxean? Etxean egiten ditut, orduan erosik makinak eta berdin guztik. Eta hori ikusten duzu ja dena bukatua da ez, paketetan txartua, irazken txartua eta dena. Eta hori da bukatua. Bestean zasieran egin berruzu pasta, nahastu, bolak egin eta gauza guztik eta lana desinte dauka asuntua. Bai, oso itxura hona dauka. Gure amak egiten zituen bikainak eta talo finak egiteko lan asko egin behar da eskuarekin. Bai. Eta ez hausteko, ze bestela pritzatu eta hautsi egiten da taloa. Hori da. Taloa emaiten du dela oso simplea egiteko, baina da oso kronpikatua zen. Taloa egiten da idortu eta pasatzen dena kraskatzen da pila bat. Arzen duzulikan biarritik egiten da moztu eta hori lortu behar da produktu ona, irina ona eta gauza guzti horiek izateko taloa beti ondo eta biltzen delikan ondo gehatzeko. Eta zei hartzen diozuz, hor pinporta batzuk ikusten ditu? Hori da girasol, tornesol, ekilorea bai. Hori da beste kolore batek hartzen dizu eta gustu aldetikan ere beste gozotasun bat. Eta nori ikasi zenion talo egiten? Orduan, hori ikasi nuen alde batetik namonarekin, zeukan lehenengo sekretua, eta lehen zertzen hau zen tristearen ogia, nola ez zen dirurik familietan egin behar zen jan, ez? Orduan iten zuten taloa, eta bere errezeta zen oso hartorekin, den gehien hartorekin. Harto irinarekin, ez da? Hori da, nik iten dut bierdi ez, nastu egiten duzu? Garia eta hartoa, gozoago izateko. Eta bere errezeta lagun batena nik egin dutena eta azkenan saltsa bat egin horren inguruan eta aterri da produktu hau. Eta honek ematen du bizitzeko? Bai, gaur egun bizitzeko ematen du. Momentuan ari da zabaltzen, hasi nintzen dola hemendik gutxi urtea ez. Eta pixkanaka ari da bere itxura hartzen, jendea pozik dago produktu honekin. Lehen egiten zen, etxetan zahan, dirurik ezelikan, gaur egun taloa da, giroa, ambientea, laguntartekoa, jaietako, donostiko jaiakolako zen nahi duzun guztietan.
Baina olako taloak egin ez gehoz, iten alduzu lagun tartean ezakit gombidatu lagun batzu etxean, o sozidadean, o erozuen gauza, talo batzu erusi, urdazpi pixka bat, o erozuen gauza, eta iten duzu bazkari bat, o afari bat lagun tartean. Gaur egun gauza berezi modura jaten dugu, gaur batean ez zuten besterik eta taloa jaten zuten, baina gaur egun gauza partikular eta berezi bezala jaten dugu. Zerkin jaten duzuzuk, gaztarekin edo? Baderekin, jaten alda o gazta, o arraia, o arroltzeako gauza guztik jaten da, taloa denekin egiten da. Non saltzen dituzuzuk? Ondon gaur egun saltzen da iparraldean, leku gehienetan, Garberako supermerkatuan, baino bestaldean, iparraldean, eta hemendik aurra daukat asmoa zabaltzea Egoaldera, adibidez. Egoaldera, bai. Sebastian Gonzalezen taloak, Horixe, ikusten den zela. Berak eginak, eta eskuz eginak. Eskuz eginak, eta... Ezin dudana sinetsi da, pelota erabat utzita daukazunik. Bueno, ez, egia esan pastu ditut hor pare bat hilabete disgustu askorekin, pena askorekin, eta egia esateko hasi naiz behiro dola 3 aste. Bai. Txintxo entrenatzen, eta nahi nuke, bueno, zeozer igual hasi apilan. Eta horrek zesan nahi du? Igual pilotan jokatutela pixka bat. Bai, noiz? Apilan. Aprilean hasiko zara... Ba, daukat asmoa, bai. Bai, esan liteke norekin eta hori dena? Hori ez, zentagoen dikan ez da finkatua. Ja, gogoa baduzu? Bai, ari zai sortzen gogoa, bai. Eta norekin lehiatu nahiko zenuke? Bueno, ez dakit, ikusiko da. Ja, sasoian zaude? Momentuan daukat lan egiteko banikan, zenta bilabetez gutxi entrenatu naiz, eta egia esateko punpuntian izaiteko asko entrenatu behar da, eta bilabetez gutxi entrenatuta batez, galtzen da pila bat. Ja, kiloak hartu dituzu? Hartu nituen eta guain barratu ditut behira. Bai, Ze talo eta talo, ez? Bai, hori da. Azkenean bat probatuta bestea eta aiten da ditu. Ja, familiak zer dio, pilotara itzultzeaz? Batzuek kontent, beste batzu gutxiago, baina nik nahi dut pixkat ibili. Daukat asmoan nago ilusioarekin eta nahi nuke pixkat ibili. Ja, pelotari frakasatua sentitu izan zara, inoiz? Ez. Pastu gauz batzu eta horrela izan da, baina ez nik uste dut demora urte askoz bizi naiz ni pelotarekin. Eta da kirol oso polita, horretzapena izugarriak izango ditut nire bizi osoan. Lagun pila bat egin ditut eta dira horretzapena, baina izugarriak. Ja, baina arantza atera nahi duzu eta berriz ere frontora itzuli, entrenatzen hasita zaude eta apirilean berbada ikusiko zaitugu. Bai, hori izan liteken asmoa. Eta bien bitartean, taloekin segiko duzu? Bai, dudik gabe, bai. Bai. Taloekin segituko dut, bai. Esan dizut, hasi naiz hori egiten dola hilabete, eta ez, dola urte barkatu, eta daukat asmo hori segitzeko ondoko urtea eta ondokoa eta zabaltzea produktua. Ja, bestela zer egiten duzu, egunean zehar? Taloak, familiarekin, pentsatu, pelota bukatzen da, baina bizia ez da bukatzen, eta egun oso politak pasten dira hori bukatutare bai. Bai, badago mundu bat pelotari gabe? Bai, dudik gabe. Ja, zer deskubritu duzu pelota utzitakoan? Pila bat gauza, ikusi kasu honetan beti gu ginen aste ondarretan jokatzen, lagunak alde batetik parrandan elkartzen, eta nik gauza horiek ez ditut egin urte askoz. Eta orain, aporbeste ditut momentu horiek. Parranda batzuk egiteko, eta hori. Ninago persona guztik bezala. Askainen segitzen duzu? Askaindarra zara zu? Bai, ni askaindarra naiz. Zetoki polita den, Bai, izugarrianetarako politena. Ja. Erki Sebastian González, benetan eskerrik asko, munduko suerterik onena, talogintzarekin. Eskertzen dizut. Zure taloen bizimodu horrekin, zuk eskuz egindako talo horiekin, eta suerterik handiena pilotan. Oso gustoko duzulako, afizio hori barrean duzulako, eta espero dezagun apirilean berriz zu ikustea. Eskerrik asko. Sebastian González, eskerrik asko.